hemen gure laguna. Koloretako munstroa da. Kolore guztiak nahastuta ditu. Kaixo, monstrua, zenbat kolore dituzun? Nahi aldituzu ordenean ipini? Bai, eskerrik asko, lagundu mesedez. Begira, kolore bakoitza ontzi batean sartu eta izena ipiniko dugu. Oso ideia ona da. Munstroa eta bere laguna, koloreak bereizten lantzen hasi dira. Hasteko kolore horia hartuko dugu eta alaitasuna izendatuko dugu. Alaitasuna. Eguzkia bezala distira egiten du eta izarra bezala dirdir egiten du. Pozik gaudenean, barre, salto, dantza egiten dugu eta besteak ere pozik ikusi nahi ditugu. Urdina izango da. Urdinari tristura deituko diogu. Tristura, itsasoa bezain leuna da eta egun euritsuak bezain apala. Bai lagunak, triste gaudenean bakarrik egon nahi dugu eta ez dugu ezer egiteko gogorik. Harrizazu kolore gorria. Bere izena amorrua izango da. Amorrua, sua bezalakoa da gori eta anker. Haserre gaudenean, txarto sentitzen gara eta errua gainontzekoei bota nahi diegu. Kolore beltzaren txanda da. Nola izendatu nahi duzu? Beldurra izango du izena. Beldur garenean txiki sentitzen gara eta uste dugu ez garela ezer egiteko gai. Falta da kolore berdea. Berdeari baretasuna izena ipintzea ondo legoke. Bai, baretasuna. Haizeak dantzatzen duen ostoa bezain arina da. Lasai gaudenean poliki eta sakon hartzen dugu arnasa. Eta maitzeko kolore arrosa falta zaigu. Zer iruditzen zaizu maitasuna ipintzen badiogu? Bai, maiteminduta gaudenean, dena polita ikusten dugu. Bai, eta tripan tximeletak nabaritzen ditugu. Beno ba, lana amaitu da. Primeran, orain dena ordenean egonda, errazagoa da nire emozioak bereiztea. Kaixo lagunak, zelan zaudete, ondo egotea espero dugu. Bai, zuentzako prestatu dugu guina. Gustatu zaizue? Ja gutxi falta da horretarako. Ondo pasa. Musu asko!